Behin-behinekotasuna ez da soilik langile publikoen arazoa. Gaur hemen zerbitzu publikoen alde egiten ari gara, zerbitzu publikoen defentsa, eta uste dugu enplegu publikoa sortu eta egonkortzea zerbitzu publikoen alde egiteko biderik eraginkorrena dela. Azken urteotan tamalez pairatu dugu behin-behinekotasunaren erabilera iruzurra izan dela benetan, eta horri esker ikusi dugu enplegua suntsitu eta enplegua sortu barik gure zerbitzu publikoen merkantilizazioa eta tamalez sistema honekin darraite gaur egun ere privatizazioak sustatzeko. Bestalde badira milaka lanpostu dira gure administrazio publiko ezberdinetan, nahiz eta egiturazkoak izan lanpostuen zerrendetan ez daudenak, eta uste dugu, labek uste du, funtsezkoa dela benetan, momentu honetan egiturazkoak ez diren lanpostu horiei aitortza legala izatea. Apirilaren 22an greba daukagu, helburua oso argia da, interpelazio zuzena egin diogu batipat Jaurlaritzari. Zergatik, uste dugu konponbidea ez dela Madrildek etorriko, uste dugu konponbidea ez dela epaitegietan emango, eta gure ustez lege propioak behar ditugu, borondate politikoa behar da, badakigu nortzu diren erantzuleak, Gasteizko gobernuari hori exigitzen diogu, lege propioak behar ditugulako, eta gero sortu nahi dugun marko legal horretan oinarrituz, gakoa negoziaketa kolektiboan egongo da. Instituzio, udaletan, aldundietan, Jaurlaritzan, marko legal horretan oinarrituta abiatu behar ditugu enplegua sortu eta egonkortzeko prozesuak. Beraz, apirilaren 22an hitzordu garrantzitsua daukagu, kanpaina bete-betean gaude, eta hori da lortu nahi dugula, ez? Erantzuleak badakigu non dauden, badakigu zeintzuk diren bideak, eta uste dugu zerbitzu publikoen defentsan enplegua sortu eta egonkortzea ezinbestekoa izango dela.